Kaixo, gaur maiatzaren 20 da, egun zoragarriz egiten dau, eta aspaldiko partez, orain baimena dekogunez eta basotik eta ibiltzeko, Perretzikoen inguruan abian jarri dugun beste proiektu baten barri emongo zuet. Kontua da, Perretzikoak ez direla baso osoan agertzen. Nahiko ugariak izan arren, leku batzuetan sasiakasea diela, beste leku batzuetan bestelako arazo batzu diela, edo arbolarri dagoela, edo, dana dalakoagatik, leku guztietan ez dagoten Perretziko nahikorik. Orduan, iaz hasiera emango zen beste proiektu bateri. Eta zen, apur bat, Perretziko inguru hau, ekoizpena hobetzeko, ureztatzeari. Orduan aurten, aprobetzaute apur bat dekogule metatute, neguko ura, izan behar bada, hasi gara ureztatzen. Oin, udabarrize oso garrantzitsu izaten da, naiz eta uda goizenean behar izan ura, udabarriko ura oso garrantzitsu izaten da gerora begire. Orduan, eguzki panel batzuen bidez eta eguzki bomba baten bidez, olako sistematxo bat ipini dugu, eta baso osoa ureztatu ezin dan arren, behintzat, apur bat ureztatuko dugu. Nahiko txoi esan ze 20.000 litro inguru izan aldiez. Hemendik ikusiko dugu ura nondi datorren. Hortik beti. Egia esan, guztira izango dira 1 metro. Aprobetsatuko dugu lehendik egondane tuboa. Eta, gero, zulo batzuk einez, apurka-apurke, tantaka, edo apurka gehitxo hau, ureztatu egiten dugu. Bestetik, aurten, eta hau ja udagoienari begire, beste aukera bat jorratu dugu. Gehitxo hau ureztatzeko aldala. Eta da, horrelako, ezakin esan, txabolantzeko bat osatu dugu, eta ur biltegi malgu bat lortu dugu, eta hor gabiz, euri ura batzen, gerora ureztatzeko. Baina hau, uda osterako izango da. Egia esan, nahiko ziku dago gaur egun. Eta orain egingo duguna, izango da, apur bat urtut hauek leku zaldatu, apurka-apurke, behintzat, ingurune hau apur bat ureztatzeko eta ura aprobetzatzeko. Emaitzak, ikusiko duguz. Dana dela, urrengo fasea ikusiko dugu hemen. Agur eta ondo izan.